Baixoren denoi, ongi etorriak Zaria Kore Eskolako udaleku musikaletara, 2023 udaleku musikaletara. Jazken egunen gabiltzaia, eta gile esan dena primeran zan da. Izugarrizko ekipoa dugun gurekin, monitore taldea, Ane, Jurdana, Lide eta Aiert, musuak izan da bereiak eben izatea. Aurrak ikasleak izugarrizko lan dituzte, bai antzerki, musika, dantza, jokuak denean zora harri portatzen dira. Eta kau, kamaratzean, ikusten ez dituzuen Aitor Gabilondo izan dugu gurekin antzerki saioetan, eta Carlos Enkema, dantza saioak dantzen. Goza bereiakin lan egitea, nirekin kantu pixkate bai lan dugu. Eta hori jarraina, aukera izango duzue, astean zehar landu izan ditugun, ba, hori, kantak eta dantzak, ba, pixkat ikusten. Ea, gustoko duzuen, eta datorren urtean, 2024ko zaria udalekutan, ikusten gara. Mila esker, hau! Mi tu na lenza
Thank you.